Gaur, egualdiona egiten dunez, zer ingo deu? Mendia jungo algea. Bale, baina ze mendita? Suge mendia? Ez ala arriskutsu egia. Ke ba, mendi politxe izango da. Abitxuko gea? Venga, guazen! Ikusi mendizaleak, baso eta zelaiak, menditontor gainera, igo behar dugu. Ez nekea, ez da bide txarra, gora, gora. Jope, nekatuta nago! Venga, altxa ipurdioi. Venga, motel, mutxuai. Ezin da pixkaten gelditu. Venga, segi. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaiak, gora, gora. Beida, iristen aia! Zer nau? Ala, kraterra! Ai, ze beldurra! Usaintzen alduzue! Beida, kea! Ui, kea! Baina zer gertatzen zaigu! Txikitzen ari gara! Begira gure eskuak! Begira gure hankak! Ai, ama, lagundu! Sara, Mikel, non zaudete? Hemen beran gaude! Non beran? Kontuz, ez apaldu guri! Baina nola txikitu zeate? Beldurra auket! Socorro, auxilio, gazteia noiz hiltzeko! Kiaren eragina izango da, hemendik alein behar deu! Korri, etorri azkar nire patriketa! Ni gordeko zaituzten! Gu gara, Alditzen aria! Juhu! Ni beldurte izango naiz, baina ni salbatu zaituzten! Goazen etxera, iluntzen hasiata! Sara, Koko eta Mikel bagoaz herrira, atzean utzi dugu beldurgarria, la la la.